Kaixo guztioi, gu hiriko enpresa gara. Gure etxea zure etxea da. Etxe hau salmentan dago hondartzaren ondoan. 3 logela eta 3 bainugela ditu. 2 egongela eta 2 sofa. Plasmako telebista bat eta sukaldea osorik dago. Horno, hozkailuarekin eta fogonarekin. Eta abar. Etxe txakurra bat da. Etxe honek garaje bat du. 2 kotxeentzako lekua dauka. Igeritokia 1,5 metroko sakonua du. Eta etxe honek 250 metro karratu ditu. Baina etxe honen hoberena prezioa da. Bizita egin ondoren esaten dizugu. Gurekin kontaktuan jartzeko nahian, deitu 428 10 23 88 zenbakia.